Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Eskoletan bezala gu ere denboraldia amaitzear gaude eta indarren falta somatzen hasiak gara. Bai, gu indar gutxirekin gaude bai, baina bateria guztiz beteta izango dute gaur San Antonio eguna ospatu behar dutenek. Adibidez, urtero, ekainaren 13an San Antonio Paduakoaren egunean, milaka lagunek hartzen dute parte Urkiolako santutegian, Abadiñon. Han bertan egiten den erromeria ospetsuan, beraz, oiek bateria topera. Tradizioari jarraiki, Urkiolara bertaratzen direnek 7 bira eman behar dizkiote santutegiaren aurrean dagoen harri handiari. Horren truke, santuak bikotekidea aurkitzen lagunduko mendie. Eta dantza egiteko ere, musika beharko dago, aski ohikoa eta ezaguna dugun kantua. Aita San Antonio, Urkiolakoa, Aita San Antonio, Urkiolakoa, askoren bihozeko morena, santu devotua, askoren bihozeko morena, santu devotua. Askok egiten deutxo San Antoniori, askok egiten deutxo San Antoniori, egon batien joa morena, bestian etori. Gaurkoan San Antonioren mito horri omenaldia egiteko eta aurkezle lanetan gu biok bakarrik gaudenez, efemerideetan bikoteak topatzen saiatuko gara, edo zein motatako bikoteak. Adibidez, 1934ko ekainaren 13an, beraz gaurko egunez, bikote bat elkartu zen Venezian, Italian. Polita ez da, erromantikoa izan zitekeen, goxoa. Ez, bi pertsona Venezian elkarrekin. Ez, Adolf Hitler eta Benito Mussolini ari naiz. Hitlerrek ez zuen italieraz hitz egiten, baina Mussolini alemanarekin ausartzen zen, eta beraz uko egin zion itzultzaile bat erabiltzeari. Antza denez, nahiago izan zuen bisitariaren hizkuntza erabiltzea harreman zuzenago bat izateko. Saiakera hark gaizki amaitu zuen. Ze pena! E tenersi per mano, andare lontano la felicità. Lo sguardo innocente in mezzo alla gente, la felicità. E restare vicini come bambini, la felicità. Felicità. Felicità è un cuscino di piume, l'acqua del fiume che passa e che va. E la pioggia che scende dietro le tende, la felicità. E abbassare la luce per fare pace, la felicità. Felicità. Felicità, e un bicchiere di vino con un panino, la felicità, e lasciarti un biglietto dentro al cassetto, la felicità, e cantare a 2 voci quanto mi piace, la felicità, felicità. Goazen bada bikote mota gehiagorekin. Hauek asko zobeak, bikiak, gaurko egunez jaio ziren Mary Kate eta Ashley Olsen, estatubatuar aktore, moda diseinatzaile eta enpresaburuak. Hollywoodeko biki ospetsuenak. Mary Kate eta Ashley bikiak 9 hilabete zituztenan hasi ziren antzezten, 1987 eta 1985 bitartean aritu ziren Full House telesailean Michelle Tanner izeneko pertsonaia antzeztuz txandaka, horrez gain hainbat filmetako protagonista izan ziren. 2012ko martxoan antzezteari utziko ziotela adierazi zuten, modaren industrian aritzeko. Ordutik sari ugari jaso dituzte The Row arropa markarekin egindako lanarengatik. If you ask me, cause I was him, I would've Mary Kate and Ashley. Was Gucci my nigga? Was Louis my killer? Was drugs my dealer? What's that jacket, Margiela? Doctors say I'm the illest, cause I'm suffering from realness. Got my niggas in Paris, and they going gorillas, huh? I don't even know what that means. No one knows what it means, but it's provocative. No, it's not. It's Gets the gross. people going. Bikote artistikoak ere existitzen dira, entzuten ari garen Jay-Z eta Kanye West bezala, eta Kristo eta Jean-Claude bezala. Kristo eta Jean-Claude bulgariar frantziar artista batzuk izan ziren, hainbat eraikin eta monumentu estaldura zapaindu eta zenbait seinali diseinatzeagatik ezagunak. Tartean Reichstag Berlin, Pont Neuf Parisen, Running Fence Kalifornian, edota Central Parkeko The Gates New Yorken. Kristo gaurko egunez jaio zen 1935ean. Bigarren Mundu Gerraren ostean Parisera joan zen bizitzera eta hainbat ikasketa egin ondoren artearen munduan hasi zen. Garai hartan oso modan zegoen espresionismo abstraktua,
baina Kristok muga berri horiek hautsi nahi zituen, arte presentzialago batiekin, piezan eta bere inguruan ikustiteken elementu guztiak barneratuz. Kristo 2000ko maiatzean hiltzen 84 urte zituela. Naiz eta bera hilostean Parisko garaipenaren arkua estali zuten beromenez, bere zirriborroei jarraituz, eta esan behar nuen naiz eta batzuentzat Kristo beste momentu batzutan jaio eta hiltzela, baina... Bai, eta naiz eta guizketan ari garen Kristo 2008an hiltzen eta ez 2000an, zuk esan duzun bezala, inigo. 2008an, norkatu. Bai, eske, oso perturbadora egiten ari zait, Kristoren jaiotza eta eriotzak tokizkanpo kokatzea. Eta buruan nahi gabe joaten zait, ez dakit, gure entzule kristau eta katolikoen artean, pixkate igual korto zirkuidatzen ari dela norbait, baina, bueno. San Antonio eta Kristo eta hoi dena dela, mezetan gaude. On a beau mettre des croisillons à nos fenêtres, passer au bleu. Baina meza Parisen, Jusqu'aux pneus de nos voitures, désentoiler tous nos musées, chambouler les Champs-Élysées, emmailloter de terre battue toutes les beautés de nos statues, voler le soir, les réverbères, plonger dans le noir la ville lumière. Paris sera toujours Paris, la plus belle ville du monde, malgré l'obscurité profonde, son éclat ne peut être assombri. Venga, beste bikote bat, Alberto Cairo eta Fernando Pessoa, eta beste bat, Álvaro de Campos eta Ricardo Reis. Ez egin tramparik, lau izen horiek pertsona berarenak direla, Fernando Pessoaren heteronimoak dira. Fernando Antonio Nogueira Pessoa Lisboan jaio zen, 1888ko ekainaren 13an, Portugaldar, saiakeragile eta olerkari handia izan zen. Portugesezko idazlerik garrantzitsuenetakoa da. Mensajen mezua lana dago bere lanik ospetsuenen artean. Haurtzaroaren eta gaztaroaren zati bat Hego Afrikan igaro zuen idazleak eta hori dela eta ingelesez ere idatzi zituen lan batzuk. Pessoa 57 urterekin hiltzen bere jaioterrian gibelaren zirrosiak jota. 1984an Caetano Veloso brasildar abeslariak lingua ondu zuen, 31. urtean Pessoak idatzitako A Minha Pátria é a Língua Portuguesa artikuluak inspiraturik. Vamos atentar para a sintaxe dos paulistas e o falso inglês relaxe dos surfistas. Sejamos imperialistas, cadê? Sejamos imperialistas. Vamos na veluda dicção tchum-tchum de Carmen Miranda e que o Chico Buarque de Holanda nos resgate e checkmate. Explique-nos, Luanda. Ouçamos com atenção os deles e os delas da TV Globo. Eta bikoteekin lotura duen beste kontu bat. Gaurko egunez, 1985ean, Hego Afrikan arraza ezberdin arteko ezkontzak eta harreman sexualak zigorgabetu zituzten. Ezkontza mistuen debekua 1959an onartu zen eta ezmoraltasunari buruzko arauak, zurien eta beste arraza batzuetako emakumeen arteko sexu harremanak 1957an sartu ziren indarrean, naiz eta lehen ere arrazen arteko maitasun harreman mota guztien aurkako beste legedi mota batzuk ere egon ziren. Hala ere, ia 40 urte pasa diren arren, arraza ezberdinen arteko ezkontzak oraindik ez omen dira batere ohikoak Hego Afrikan. Tira, uste dut aztertu beharreko bikote kontu guztiak aipatu ditugula, gaurko egunekoak behintzat. Bai, ni gainera espertu naiz buruz buruko honetan. Irratsaioari hasiera ofiziala eman beharko diogu, ezta? Eta horrela 2 izatetik 3 izatera pasa, edo 4, edo 5, edo 11. 11 ezkara laborategian kabitzen, baina uinen bestaldean ziur asko gehiago badirela. Gaur irati antia eta Aitor Bengoetxe izango ditugu, doi erakusketen 4. abian delako, eta bai antolakuntzaren aldetik, eta baita erakusketaren sortzaiaren aldetik, gurean izango ditugu biak, nolako guztiak ezagutzeko. Saroa Bikandi ere etorriko da gurerak 2. kafe hartzera hitz eman zigun, lehenengo hartu genuen eta 2. bat hartuko genuela, beraz, berarekin egongo gara. Eta behi euskaldun baten memoriak eleberri ilustratu azariko gara, Peio Barelarekin ere. Bueno, eta kontu gehiago, barrika da taldea, zari bidez. Barrika da.
Tira, ekainak 13 ditu gaur eta osteguna da, gu barrikada jarrita ere aurrera egiteko moduan izango gara, ez pentsa, Urrengo 2 orduetan hementsi izango gara zuekin, kafezaleok ongietorri, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreok, Goiuri ezeiz arandi, egunon? Egunon. Aizu, egunon, hobeto. Egunon? Ez que gaixo nago. Bai, gaixo nago. Hora, ez du belio. Egunon! Hola, bai. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 800 eta bigarrena du, gure txatasutan, goizak 10 eta 17 minutu, ekainak 13, eta gu hemen 2. Zuen laguntzaz, milaka izateko asmotan, urrengo 2 orduetan hemen izango gara zuekin. Bigarren kafe hartzen naiz irratian zarete, bigarren kafean ongi etorri. Kristalaren kontra Hauxe behar dugu goiza abiatzeko, gorka urbizu pixka bat, eta besterik ez. Besterik ez, besterik ez, besterik ez. Badira barrutik, besterik ireki ezin diren ate batzuk, besterik ez. Hau aste luzia, behar dudan guztiak datza, zure bizkar biluzian, zure Espainen gorrian, besterik ez, besterik ez, besterik ez. Banago, zuek baino lehenago, ies egin nuelako da, besterik ez. Izotz mendi bat bularrean, Titaniken orkestra hortan, geratu beharra nuen, babestuko banuen, besterik ez. Ez horregatik, badakigu Gorka Urbizurekin hola intimoki utzi dizkizu egun minutu bi hauek goxoak izan direla zuen bizitzetan, beraz, ez horregatik. Tira, gure txatean hementxe Gorkak dio egunon, bikote mano a mano, nire maite duta da musika sortzaileek egiten dituzten proiektuak. Esan ezin eta postal kolekzionistak. Bida, oso ondo. Bueno, Gorka, hola pelota egiten bali mazatoz goizetik, gu ondo. Ze eskatu nahi diguzu, Gorka? Egunon gaztiak dio Indiokerrek eta Gorka galdetzen du. Noiz bukatzen da bigarren kafe, azken saioa? Ekainaren 28 ostirala, izango da azken saioa denboraldi honetan, ze ekainaren 29an
Hemen Julen Goikoetxea eta hizketan ari den hau, Frantziako turra kontatzen hasiko gara. Aurten turra goiz dator gorka, hain zuzen ere, Joko Olimpikoak ere Parisen izango direlako eta horrek ere baldintzatzen duelako neurri batean dena. Beraz, eta emakumezkoen turra izango da Joko Olimpiko eta Paralimpikoen artean, abuztuaren 10, 18 edo tarte horretan. Kirola horten, uderan. Esango nuke, baina tira, bigarren kafea ekainaren 28 arte hartuko dugu. Eta horren gurtean, iraiaren hasieran edo goiz xamar izango gara bueltan, beraz, oporraldia ere luze ez daukagu, Epaimaia erabakiko deu zerbait, dio Indiokerrek, dio Gorkak, Indioker, ez dakitu. Dantzaren inguruan. Claro, dantzaren inguruan, bai, nire dantza izango da zezuria. Bueno, nekane altzelek dio unon, zegun politia da bai, egia esan, ederra dago. Hemen behintzat, tolosan, atzo esan nuen, euririk etzuela egiten, eta horretan euria erizuen. Beraz, konte guzu, Euskal Herriko txokotan, ze giro duzuen. Bueno, Euskal Meten arabera, eguzkitzu Euskal Herriko txoko guztietan, izango da baten bat laino dagoena oraindik. Goiuri 0 Inigo 8, bai, goiuri berdin patatero. 0 patatero alegia. Inigo, ongi, beti bezala saioa eta koreografia altxatzen. Gaurkoan 17,8 merezi du. Lan zail hori hartzeagatik. Barkatu gauza desamar dut. Pelotero da dut. Egia da, koreografia Inigok egin du gaur, ni patxal nago, eta ez dut dantzarik egin. Baina ez da gauza, bera. Koreografia altxatzea eta saio altxatzea, Hemen saio altxatzeko biok egiten dugu lan. Bai. Eta batzutan goiuri gehiago egiten du. Batzutan, beti ez, baina desentetan. Esan ezinek dio egunon, ze temoi besterik ez, bai, temoi besterik ez, baino gure saretan bolo-bolo dabilen oraindiken bertsio akustikoa, janire gaizki dago nik esatea, baino beste temoia, Bigarren kafearen akustikoen tope 3an sartuko da martxontan. Eske piano hori erabiltzen dugunean. Bai, Okber Zarrak badu zerbait. Zerbait du, bai. Gure Okber Zarrak atzo janirik bere historian jarri zuen bezalaxe. Tira barrela besterik ezen azken akorde goxio hauetan goiuri zein da zure maite duta? Ai, zut pentsatu. Ez zu pentsatu? Zut pentsatu. Miseria, ez tristura, ze gauza traketzau. Bai, ez, badakit. Botako dut. Vale. Atzo, ZH edapena izeneko ekimenaren baitan, zinegoak jaialdiko hainbat film labur ikusteko aukera izan genuen herrian, 6 film labur ikusi genituen, protagonistak guztiak ziren LGTBIQ+ komunitatearen kideak, eta oso ezberdinak izan ziren film laburrak, batak pedagogikoagoak, besteak sugerenteagoak, denetarik egon zen, baino asko gustatu zitzaizkidan, eta bereziki asko gustatu zitzaidan Euskal Herrian egindako bat, protagonistak 2 mutil ziren, baino ontzi baten sartuta, baino gelan, beraiek hortxe, baino bat hartzen elkarrekin, eta, konbertsazio bat gertatzen da beraien artean, batak besteari esaten dio, ea zer garen, ez? Hainbeste bikoteetan gertatzen den konbertsazio hori, ez? Puntu batera iritsita, zer garago, antza denez, dena ez dizut kontatuko, baino 6 hilabete elkarrekin, elkar ezagutzen pasa eta gero, batek jakin mila du esateko, edo behar hori sentitzen du etiketa bat jartzeko, bien artekoari. Ederra iruditu zitzaidan, film labur guztia 15 minutuak hortxe gertatzen dira, baino gelan gertatzen dira, ez du gehiago behar, ez da faltan somatzen, ez da kanpoko irudiak edo, ez? Dena oso txukun, oso polik, eta konbertsazioak badu indar hori, eta maite ditut horlako gauzak, ze polikia da ikustea pantailan, ian besteok ere noizbait izan ditugun horrelako konbertsazioak, ez? Niri ere tokatu zait noizbait horrelako konbertsazio bat edukitzea, ez? Norbait ezagutzen aritu eta erabaki behar izatea, hemendik aurrera ze, edo zer gara, edo zer nahi dugun, beraz? Hori nire maite duta, zinegoak jaialdiari, bereziki ZG dapena ekimenari, eta bertan ikusitako film laburrei.
Goizeko 10:27 segituan murgilduko gara gaurko gure lehenen gonbidatuekin, baina aurrera egin aurretik, falta somatzen dugu gure ostegunetan, eskuan mina hartuta dabilen Mai Gorostiaga Pozorena, eta atzo esan ginen nahi zuen Mai, behintzat gurera telefonoz maite dut bate ustea horbilduko zara, ezta? Eta mentxe dugu, Mai, egunon eta ongietorri berriro. Egunon, bai, esku bat botatzeko presnez eta esku bakarra izan. Ze esku zabala Mai, daukan esku bakarra botatzeko pres. Bai, zabalegi dago, bai. Zein da zure maite dut, Mai? Begira, lehenengo maite dut horrelako gonbidapenak, porque ni faltan botatzen dute bai horregotia, Baina begira, gaur agendatan eta jaso ditut bi gonbidapena, eta maite batez ere mitologia, eta ipatu nahi ditut bi gonbidapena hauek. Ostiral honetan, Mendukilon daukagu Kriston abentura, bizita gidatua Kobazuloetara, Aitor Bentureira gidatuta, Kobazuloen pertsonaje mitologikoen oinarrituta, bi orduko bizita bat, Kobazulo eta Jetxi, eta bere, jakinduriarekin gozatuz gure mitologian barneratzeko. Izugarri polita iruditu zai gonbidapena, bai ibilaldi mitologiko hau Kobazulo barruan, ostiral honetan, atxaldeko 5:00 Mendukilo Kobazuloan, mendukilo.com begiratu eta hor ikusiko duzu deialdia. Eta beste alde batetik, ata honen hasi dira mitoaldia, 7. mitoaldia ostiralen hasten da bai, itxaldi, kontzertuk, irteerak, denetatik, Jon Maia, Patxi Zubizarreta, Sisko Urmeneta, Jon Fontenla, eta bukatzeko borobiltzeko mitoaldia, ustaiak 13 gau ibilaldi mitologikoa, 3 orduko ibilaldia, bitxandatan, badakit zarrera pilo bat hartuta daudela, beraz, espabilatu, sartu gentilbaratza.eus web-orrian, eta hor egin erreserba. Bi itzordu potente, gure mitologiarekin oinarrituta, eta ezakit galdu ezinak apuntatu. Ze ona, Mai, mitologia girotan murgiltzeko goze hori ere piztu diguzu, eta zu berriro hemendik ikusteko gozea ere piztu diguzu. Ekainaren 28 baino lehen, Mai Gorostiaga Pozo osaturik bate dugun, eta gurean dugun. Hoixe, eta bestela... Bigarren kafea bai da la mitikoa, Eta bestela, Mai, badakizu, horrelaxe egingo dugu, zure maite dutak behintzat gurera ekarriz, pixkatzu gurera ekartzea lortzea, hori da egingo duguna, beraz, atxeden hartu, osatu eta laizer arte, Mai. Eskerrik asko, gustuan izango naiz hor. Aio. Tira, eta Olat Salvadorren eraman nazazu kantu honekin osatuko dut nire gaurko maite duta, esango dizuet gauza, nire maite duta dabil pixkat maite dut ezaren eta maite dutaren artean. Instagramaren scroll horretan murgilduta, pixka bat grazioso egiten zait, ze inoiz gertatuko izai zuen, badauka dinamika bat zure sorbaldako mina konpontzeko, edo zure lumbaretako mina konpontzeko. Soilik 15 minutu beharko dituzu egunean. Hori niri ez daita gartzen. Ez, niri beste bat. Hype Flexibility Protocol. Zure aldaken flexibilitatea hobetzeko auta beste. Esan niri interesgarriak egiten zaizkit, ze algoritmoa tontoa ez da. Pirauan ordu asko sartzen ditut, eta bai aldakak, eta bai sorbaldak, eta izaten dira hor beti, pixkatola zehatzeko. Algoritmoak asmatzen du. Baina, gero agertzen zaizkizu kalistenia ariketak egiteko etxean, honekin lortuko duzu auta beste. Bakarrik 15 minutu behar dituzu egunean, besterik ez, eta horrekin moldatuko zara. Eta noski, 15 minutuak pilatzen zoazen enean, diozu, ostras, nire sorbalda, aldakak, belaunak, bizkarrezurra, abdominal muskulatura, korea, eta meditazio pixkat egiteko, igual egunean ja 2 ordu terdi behar ditut. Eta pixkat urduri jartzen hau. Baina, Instagrameko algoritmoa ainda listoa konpensatu egiten duela. Eta orain, ahizaita ekartzen National Geographiceko bideo pilula batzuk. Hola, 5 minutuko bideo batzuk. 8 zauritu bat, badabil, galduta, bizirauteko arazoak izango ditu, eta badaki, hartz bat ikusi duen horretan, hartz hori jarraiki, lortuko duela,
janaria, naiz eta euren arteko harreman historikoa ez den honegia. Etxaiak dira, elkar beldur diote, baina moldatu dira, baten harrapakin hori pixkat elkar banatzeko. Eta horrelakoak agertzen juten zaizkit, eta egia esan, bana bilor maite dute zaren eta maite dutaren artean. Eta hau esan da, entzuleo, goizak 10:22 minutu ditu, eta abiatu beharko dugu, gaurko saioa, beti izaten dut, saioa abiatuta badaukagu, baina gure gonbidatuak aurkezten hasteko garaia ere iritsi zaigu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Puerto voy para Mayarín. Julian Zulueta Amondo. Anuntzeta Araba 1814ko urtarrilaren 9 Habana Kuba 1878ko maiatzaren 4. Arabako markesa, euskal herritar politikari, merkatari, esklabo trafikatzaile eta indiano bat izan zen. Gasteizen ezik eta jaso ondoren 1832 inguruan Kubara sosik gabe esku bat aurrean eta bestea atzean zituela, baina bizitzan aurrera egiteko gogo biziz iritsi zen. Julian de Zulueta y Amondo, beltz eta txinatarren merkataria, azukre ekoizlea, enpresa burua, ogasuneko administrazio kontseilaria, merkataritzako errege auzitegiko kontsula, kolonizazio batzordeko zuzendaria, zorraren batzordeko zuzendaria, haziendadun eta jabeen batzordeko presidentea, Habanako alkate, voluntarioen koronela, imperioko biziarteko senataria, Arabako probintziako gorteetako diputatua, Habanako Espainiar kasinoko zuzendaria, Arabako markesa, Casablancako bizkondea. Euskalduna joaten da Kubara, Mexikora, joaten da munduko edozein bazterretara eta harrigarriak egiten zaizkion gauzen artean, harrigarrienetako bat euskarazko deiturak toponimieraino sartuta ikustea da. Marraztu dizuegu Irati Antia Zuaznabarren erakusketaren zirriborroa izan litekena. Hausnarketa egindu Gasteiztarrak idatzita jaso dugun historia berrikusteko, ahaleginean, guretasun idealizatu hori auzitan jartzeko edo. Baina ekainaren 7-23 hemen zirriborronetan erabat murgildu eta kolorea jartzeko aukera ere izango duzue, azukre beltza erakusketa ikusgai dagoelako. Azpeitiko kulturaz kultur kooperatibak sormena babestu eta sortzaileen lana ikustera emateko aleginean sortu zuen DOI izeneko erakusketa programa, euren jardunetik eta euren lan egireko modutik gertu sentitzen dituzten artistak hautatu, eta euren lana erakusteko babesa eskaintzeko asmoz jaio da ekimen hau, eta urteotan Azpeitian eta batez ere dinamoaren ingurumarian azten joan den jendeak, bere lana modu egokian erakusteko aukera izatea dute helburu. Guk egitasmoaren protagonista bi dauzkegu gor bigarren kafean, gurekin da, esan da bezala, erakusketako sortzailea bera, aipatu bezala, Irati Antia, eta baita Aitor Bengoetxea bera ere, aipatu dizuegun, kulturaz sormen elkartearen, Azpeitiko kulturaz kultur kooperatibako kidea bera, biak gurean bigarren kafean, beraz, egunon, eta ongi etorri, Irati eta Aitor. Kaixo, egunon. Kaixo, egunon. Bat eta beste hor geratu zareten norke agurtu lehenago, baina... Hori da, bai. Hemen olako elkarrizketa dualean ibiliko gara. Batetik Iratirekin, esan da bestela erakusketaren sortzaile gisa, eta bestetik zurekin Aitor, egitasmo hau babestu eta bultzaduen kulturaz kultur kooperatibaren kidezaren horretan. Aipatu dunik Aitor dinamoa, aipatu dute kulturaz bera ere, aipatu dute kulturaz kultur kooperatiba, eta kaso ezertan hasi aurretik argitu beharra daukagu, ez? Hemen badakigu dinamoaren inguruan gauza asko gertatzen direla, badakigu kulturaz elkartearen inguruan ere, kultur kooperatibaren inguruan gauza asko gertatzen direla, baina non
hasi eta non bukatzen da zer, edo kontzeptu horiek nola argitu ditzakegu, Aitor? Beno, azteko, agian beste bi kontzeptu ere sartuko ditut hortartean. Bizkate azpeitian labur esateko azken, gutxienik hamarkada batean dugun kultura, dinamika edo movida horren baitan, bai? Kulturaz kooperatiba da irabazia asmogabeko kooperatiba bat, egitura bat, bai? Eta, batetik kudeatzen dugu San Agustin kulturgunea dena, horra hasi zen pixkate proiektua, hori da proiektuaren bihotza, plaza erdian dagoen, ia 500 urtetako eleiza bat gaur egun kulturgune bezala zahar berritua, eta bertan dinamika nahiko majoa dago, eta, izaten ditugu ekitaldi mordoa, kontzertuak denetik, bai? Bestetik, Sorasu antzokia ere kudeatzen dugu, hor gehiago arte eszenikoak eta bestelako emanaldiak eta egiten dira, eta hirugarren eraikin edo, proiektu bezala dugu, Dinamoa sormenguna, bai? Eta Dinamoa sormenguna da, sormengune bat, mundu osoarentzako irekita, bertan sormen egonaldiak, tailerrak, sormenbekak, bestelako dinamika desberdin mordo bat ematen da, gehiago barnelanean edo, lantegi moduan, bizkate sormenaren inguruan proiektuak eta prozesuak garatzeko, bai. Eta guzti horren baitan, dago doi izeneko, bizkate erakusketen inguruko programatxo. Hau da, baditugu proiektu pila bat, eta hor, esan dezagun, giro guzti horretan, ingurumari guzti horretan dagoela doi programatxo hori. Beraz, badira, kultura kooperatiba, proiektu pila bat, 3 espazio, dinamika asko, eta tartean, doi. Doi erakusketa programaren laugarren erakusketaren aitzakia baliatu dugu gaur, Aitor Zugurera hurbiltzeko eta baita iratirekin aritzeko. Jonathan Eskapa izan zen lehena, Peio Ulazia bigarrena, Jokin Guridiren erakusketa 3. Eta aipatzen ari garen bezalaxe, Irati Antiazu Aznabar, gurekin dugun irati da segituan agurtuko duguna berriro, laugarrena. Zer dutea eman komunean lau sortzaile hauek akaso inguruma horretan aritu izana, edo dinamoaren giro horretan lehenago murgildu izana? Bai, egia esan gu beti oso, kultur dinamikari begira ari gara lanean, pixkat herritik eta herrira begira, eta gustatzen zaigu, ekosistema edo komunitate hori osatzen duten artistekin, horrelako konplizitate bat izatea, guk gure konplize bezala ulertzen ditugu, moduren batean, sormengunaren eta hemengo kultur dinamikaren baitan parte hartu dutenak, hau da, kasu honetan irati lehenago, gure sormen egonaldi bat egin zuen, gero agian berak azalduko du, Gasteizen lehen da bizi jarri zuen erakusketarako, hemendik ibili zen, gero beste tailer batean ere izan dugu, parte hartzen, eta gure bezala, gure lagun, gure konplize bezala, edo bide lagun bezala ulertzen dugu. Berdin, Jonathanek sormen beka bat jaso zuen, gero erresidentzia edo sormen egonaldi batek egin zuen, eta bar. Berdin Jokin Guridik, edo Peio Ulaziak, hau da, guk gure komunitatearen parte, modu ezberdinean eta beti bakoitzaren harremanetik, oso gertuko sentitzen ditugu, eta gustatzen zaigu, horri ere, zentzu bat emateko, eta izteko pixka bate zirkulu hori, ematea erakusleio bat, edo bere leku bat. Orduan, haman komunan dutena hori da. Gure ekosistemaren, komunitatearen, edo, dinamoko, sektaren parte iraia. Irati Julian de Zulueta Iamondo bota dugu ramutxoa eta laizzer helduko diogu amuari, baina Aitorrek aipatu duen konplizitate hau eta ingurumari horretan murgiltzeko joera hori, nondik nora sortu zen, nola hurbildu zinen zu inguru hauetara, nolabait aurkeztuko dugun erakusketa hau sortzen hasteko edo? Egia esan, Aitorrek esan duena, hori, dinamoaren inguruan dagoen ekosistema itzela da, ez? Eta bertan eskaintzen diren espazio, laguntza, baliabide eta prestutasunak dira ikaragarriak, eta orduan, ikusi nuenean deialdia zegoela, eta nik proiektu hau eskuartean nuela, aprobetxatzea erabaki nuen, gainera ere, justo Aitor, Gartxitok dela soinuea sortu duena, berarekin batera lantzeko espazio bat behar nuen, eta pentsatu genuen dinamora jotzea aukera
ona izango litzatekela eta bueno, beraiek ere onartu zuten gure proiektua beraien espazioan eta guretzako izan da kriston prozesua eta benetan eskertuta gaudela bertan izan dugun harrerarengatik eta hori izan da gure esperientzia eta gure bidea Dinamoan. Eta aparte bertan ezagutu dugun jende guztia eta guzti hori, motxila honetan eramaten dugula, eta ere Azukre Beltza proiektuaren parte badirela ere bai. Azukre Beltza proiektuaren parte, Aitor Garzia de Bikuña aipatu duzu, soinuaren sormen horretan, kanpo begirada ere eskaini dizue Itziar Garaluzek, baina proiektuaren ideia eta sormena irati zure izan da, eta ideiari berari egingo diogu nolabait lekua, edo ideiari begira jarriko gara. Aipatu dugu, egindako sarrera horretan, badirela, norbaiti erreparatzeko modu ezberdinak, eta kasu honetan, Julian de Zulueta Iamondo, izan zen, nolabait, zure atentzioa deitu zuena, akaso, gurera nola iritsi den moduagatik edo? Bai, nik ezagutu nuen Julian de Zuluetaren historia, kasualitatez, abesti bat entzuten, eta asko harritu ninduen bere ataz ezerrez ezagutzea nire hiriko pertsonai historiko bat izanik, eta gainera bere jauregiak eta bere Iobi mausoleoa ere gure hierrian egonda, eta horrek ere piztu zidan niri interesa, hori bere ez ezaguntasun hori, nolabait nahi niolako horri buelta eman, ez? Eta proiektu artistiko begite izan zen ere nire gerturatzeko modua eta bere historian murgiltzeko modua. Esan hasi nintzen irakurtzen bere historiaren inguruan eta engantzatu nintzen. Batzuetan badaude historia batzuk atrapatzen zaituztenak eta niri historia honek asko atrapatu nau, bere ibilbideagatik, nirekin daukan loturagatik ere, ez? Osea, nire hirikoa, nire kaleetan dagoen izen badelako, hirian ere ezaguna historikoki, baina gaur egunera arte igual iritsi ez zaidana niri behintzat. Eta uste dut ere pertsonaia historikoen gana hurbiltzeko modu asko daudela, eta artea ere modu bat izan daitekeela. Irati esan daiteke, ez dakit, sormenaren eta ikerketaren arteko erakusketa dela, ez? Dedula egun gutxi estrenatu duzuten hau. Ez dakit hasieratik mitoak eraisteko grin hori edo aukera hori ikusi zenuen, edo ikerketak berak eraman zaituen pentsatzera, hemen begira dago akaso birplanteatu behar dugu. Bai, egia esan, testu asko irakurri ditut, eta hori zuk esan bezala, ikerketa moduko bat egin dut lan artistikoa hasi baino lehen, eta hainbeste irakurri eta gero ere ikuspegi oso desberdinak ikusten dira pertsonaia historiko horren gain, eta horrek ere ahalbidetu dit nire begirada propioa sortzera, ez? Eta azkenean hainbeste alderdi desberdinetako testuak eta iritziak entzuten dituzunean, zuk ere sortzen duzu zure ikuspegia horrekiko, begirada pixkatxo bat fintzen duzu, noruntza nahi duzun jozuk, eta ez dakiten mitoak eraitsi, baina bai mito baten alderdi guztiak ikustea, ez? Batzuetan norbait mito bihurtzen denean, igual alderdi bakarra ikusten da, eta sakontzen zoazen enean, igual ikusten dituzu beste alderdi batzuk izkutuan mantendu direnak, eta igual oie direla atera nahi dituzunak kanpora, ez? Euskal migrantea izan zen, ez edonolako migrantea, baina euskal migrantea, eta kasu euskal migrazioen inguruan badugu, ez, idealizazio bat, eta ia 2 mende beranduago, nolabait horren arrastoak arrotasuna handiz bizitzeko joera, eta nabardurak ere garrantzitsuak dira, uste dut erakusketak nabardura hori lekuare egiten diela, ez Irati? Bai, saiatzen da behintzat, erakustera pertsonaiaren, esan bezala, alderdi guztiak, ez? Eta egia da, igual, historikoki beti ikusi izan dela, Amerikara emigratu duten euskaldunak, dirua egitera joan direla, eta euskaldun onak izan direla, gero dirua berriz bueltan ekarri dutelako, eta gero
kolonialismoaren edo dekolonialismoaren ideologiaren barruan murgiltzen hasten garenean, eta hor jende pila batek lan asko egin du ere horretan, bueno, konturatzen zara igual egon den iruditeri hori euskaldun onarena eta bidaiariarena eta abentureroarena, igual ez dela hain polita eta ez dela hain abenturazalea, eta gero horren atzean eskutatzen diren sarraski eta historia ilunagoak ere badaudela, ez? Eta bueno, horri ere erreparatu behar zaiola. Dela dena, historia berdinaren parte, bakarrik begiradaren txipa pixkatxo bat aldatuta. Azukre beltza, irati antia Zuaznabarren erakusketa ekainaren 7an abiatu zen, ekainaren 23 bitartean izango da, foru ibilbideko erakusketa aretoan, Azpeitian, eta Aitor, esan genezake ez, jakin dugu, ez, erakusketa hau, oinarritzen dela, ez, bai irudi historikoetan, bai animazioan, webune baten plataformaren soportean, baina pentsatzen dute erakusketa hauek planteratzerakoan ere, anistasun hau ere bilatu duzuela, erakusketa batek edo arte sorkuntzak esparru asko jorratzeko aukera ematen duela, eta ez da egite, kulturaz kooperatibatik, oso arte sorkuntza ezberdinei leku egiteare asmo izan duzuela, edo besterik gabe horrela suertatzen ari dira, baina lau hauei erreparatuta, aurreko hiruei eta iratiren laugarren honi, zer dute antzeko eta zer ezberdin, batez ere hori, disiplinen erabilerari edo disiplinen alor hori dagokionez. Bai, Dinamo sormengunan bertan, eta kulturaz kooperatibaren baitan, gutxi asko modu simplean esateko lau eremutan lan egiten dugu, bai, apur bat ordenatzeko, bai, hitza, irudia, gorputza eta soinua oso modu orokorrean, baina bertan noski disiplina guztiak nahazten dira, ez? Eta gu ez gara hori kontrolatu nahian ibiltzen. Horregatik, bertan ematen diran prozesuak eta bai sormen egonaldiak eta bestelako lanketak, izaten dira Badirudi Aitor galdu dugula tarte batean, beraz, irati, jarraituko dugu zurekin hizketan, aipatu dutez, erakusketa oinarritzen dela, oraintxe ikusten ari ginen, gure, streamingez jarraitzen gaituzenek ikus dezaketen webune honetan, Julian de Zulueta Jamondoren bizitza nolabait murgiltzen den ikerketa honen emaitzan, nondik nora izan ziren erabakiak erakusketa gauzatzerako edo gorpuzteko unean. Esan da bezala, animazioa, bideo historikoa, bestelako elementuak ere uztartu dituzu, ez dakit nolako izan den autu prozesu hori edo autatze prozesu hori, sorkuntza prozesuan zer bai zerrez nola gorpuztu hori? Nire lehenengo grina bat zen ikusentzunezko instalazioa sortzea, eta horretarako irudibilketa bat egin nuen, gero sormen lana ere animazioa eginez, eta gero Kubara egin nuen bidai batean grabatutako irudiak ere bertan txertatu nituen, baina gero hainbeste irakurri nuen ikerketarentzako eta hainbeste atrapatu zidan historia hori ere nolabait nahi nuen adirazi eta nahi nuen hori ere txertatu nire lanean, eta horregatik erakusketak baditu bi atal, ez? Atal bat izango litzateke historikoagoa, edo, lurreratze, testuinguruaren lurreratzea, eta hori badago erakusketan panel batzuetan adirazita, eta webgune batean sakonagoa azalduta, ez? Orain ikusten ari garen webgune horretan, bere historia dago guztiz azalduta, urtez urte egindako gako desberdinekin, ez? Eta orduan nolabait nahi nituen bi alorroiek adierazi. Baita ere, prozesu honen barruan, dinamoan lanean ari ginela, sortu zitzaigun gogoa azukrearekin lan egiteko, ze azukrea azkenean da lan honen elementu zentrala, Zuluetak azukre fabrikak zituelako eta esklabuak erabiltzen zituelako azukre kainaberak landatu, moztu eta prozesatzeko, ez? Orduan, dena nolabait azukrearekin lotuta dago eta azukrea bera bada elementu bat gozoa dena, baina igual historia honek gozotasun pixka kentzen dio, ez? Eta gustatzen zitzaidan ere elementu hori erabiltzea elementu simboliko bezala, eta hori ere txertatu genuen
soinu instalazio bat eginez, eta orduan 3 parte bezala ditu, ez? Instalazio, bi alorreko instalazio hori ikusentzunezkoa eta soinu instalazioa, eta gero informatiboa ere dagoela webgunea, eta erakusketan bertan ikusi daitezken panelak. 2 mende pasatu dira, Julian Zulo eta Amondo jaio zela, ia 2 mende Kuban egon zela irati. Ez dakit ara bidaia egiterakoan, haren zenbat arrasto topatu dituzun, aipatu dule, no? Toponimia, toponimien abizenen presentzia eta bestelakoak, baina ez dakit bere figura oraindik Kuban oso presente dagoen nolabait, edo ikusi duzun historiak lausotu duela Gasteiztarronen figura. Iruditzen zait, presente dagoela, Gasteizen baino gehiago, Kuban. Habanan adibidez badago kale bat Zulueta izena zuena, gero iraultzarekin aldatu zioten izena, Agramonte jarri zioten, baina jendeak oraindik ere Zulueta deitzen dio kaleari, orduan ahozko kultura nor badago presente, eta gero aukera izan nuen Habanatik gertu dagoen Alaba ingenioa bisitatzeko, gaur egun ere Mexiko deitzen den ingenio bada, baina hori zen Zuluetaren ingenio nagusiena, barrakoi gehien zituena, esklabu gehien zituen bertan, eta hor bere herentziarik handiena da bere esklabuen ondorengoak, eta bere abizena daukaten milaka pertsonak, ez? Herri horretan jende asko dauka bere abizena, abizen batean edo bitan, ez? Bere esklabuei bere abizena jartzen zirelako, eta orduan Zulueta abizena daukate ia gehienek. Aldi berean, gaur egun barrakoiak etxe bizitza dira, bat izan ezik, hor museo bat egin dutela, eta bertan daukate Alaba ingenioan egindako arrastoak daude, ez? Grilleteak, esposak, ohe bakarra zegoen barrakoietan, eta ohe hori daukate ere museo horretan, da museo pixkat arkeologiko edo antropologiko bat, ez? Eta hori ere bere herentzia bat da. Eta uste dut ere komunitate horretan lan asko egiten dutela historia hori mantentzeko eta ahozako transmisioan presente edukitzeko, orduan hori nolabait ere bada herentzia bat eta bere Zuluetaren arrasto nagusinetako bat. Berreskuratu dugu Aitor Bengoetxerekin konexio Aitorari ginen galdetzen nolabait aniztasun horrengatik, ez? Iratiantiaren instalazio ikusentzunezko eta nolabait animazio, irudi zahar eta berrien nasketa horretan eta baina erakusketak alor ezberdinetan murgiltzeko aukera emango duela, erakusketa programa honek nolabait esateko, eman duela iraganean eta hortik nondik nora ari zinen pixat dinamoaren energia eta inguru Mario horretan eta moztu zaigu justu konexioa. Bai, barkatu justu konexioak Kubako irudiak sartzean nik Kubara bidali nau. Eta horrelako regresio bat izan dut. Ez dakit non moztu du, baina ari nintzen kontatzen bizkate dinamoaren baitan. Azken finean, disiplina anitzetan aritzen dira sortzaileak, modu askean, sare gainera, proiektu bakoitzak ere disiplina bat, baina gehiago nahazten ditulako, bertan ditugu modu oso orokorrean hitza, irudia, gorputza eta soinuaren eremuak, baina, denetik jasotzen da bertan. Kasu honetan, iratik oso modu ederran ekarri ditu, bai sormenaren bitartez, eta bai diseinua ikusentzunezkoa, soinu lanketa, eta bizkate ikerketa hori ginez, eta beste doi programaren baitako besteetan ere izan dugu bai eskulturatik, modu klasikoagoan, bai Jonathan Eskaparen kasuan bestelako bai eskultura, bai marrazkia, bai bestelako josketa lanak ere, jokin gurik aldiz ekarri zigun bizkat instalazio ikusentzunezko bat soinu eta irudi reaktiboekin eta zerbait bizkat teknologia berriak erabiliz. Eta azken finean, bizkat doiren baitan izango dugu aukera, apur bat denetik ikusteko egiten dugu aukeraketatxo bat, baina aldi berean baita ere dagoen horri lekua emanez. Beraz, espazio txiki bat da, kasu honetan, baina nik uste gauza txiki handiak egin nahi ditugula edo politak, eta hori da pixkate espiritua, ez?
Irati hemen gabiltza, webgune horizontale honetan murgilduta, hor ere badago, ez da egit, pentsatzen dut, autoestetiko bat, programazio autu bat baino gehiago, eta, bueno, azukrebeltza.eus webgunean, bat murgildu daiteke, luze eta lasai nahi adina denbora igarotzen. Baina hemen topatu dut aipu bat, zure, bueno, ikerketa horrek eman duen aipu horietakoa, eta da, 1848 eta 1862 urteen bitartean, Kubara iritsi ziren 1.000 esklaboetatik gehienen importatzailea, ziurrenik Julian de Zulueta izan zela, Hugh Thomasen aipua dau, esan daiteke edozerren gainetik eta azukre beltza webgunean topa daiteken bere deskripzio hortatik, ezarren gainetik trafikatzaile izan zela, Zulueta, gero horrek eman ziolalako estatus bat Kuban aipatu ditugun bestelako, ez dakit, administrazio, gobernu, politika, botere horiek guztiak izateko, baina abia puntua kaso hausia izan zen garrantzitsuena. Bai, bueno, nire ustez behintzat bere patrimonioaren edo diruaren iturri nagusiena hori izan zela seguru nago. Bera azkenean pertsonak trafikatzen zituen Afrikako kostaldetik Kubako kostaldera eramaten, itsasontzi asko zituen eta bere lan garrantzitsuena hori zen. Gainera momentu horretan lan ilegal bat zen eta ingelesek asko jarraitzen zuten lan bat zen. Orduan arrisku horrek ere asko garestitzen zituen esklabuen prezioak eta berak hortik lortu zuen bere aberastasun nagusiena. Eta horrek albidetu zuen ere, bere kontaktuak, bere politikan murgiltze horrek, bueno, aldi berean zegoen dena nahastuta, ez? Bere lan politikoa, bere trafikatzaile lana, bere enpresa guztiak, ez? Eta nolabait bazuen estatus eta botere bat Kubako gizartean, albidetu zuena, horrelako lanak aurrera eramatea eta bueno, baita ere bere aberastasunak erakusten zuen gizartearen puntan zegoela, ez? Eta jende horren inguruko jende horren miresmena bazuela eta bazela pertsona bat botere handia zuena gizarte horretan. Hainbeste zen horrela ez, banako alkatea izatera iritsi zela, eta banako alkatea izateak ere bai, bueno, bere negozioari ere onurak ekarri zizkion, dena zegoen nahiko lotuta. Eta bai, gero datuak ikusten dituzu, eta egia esan harritzen du, ez? Osea, zenbat esklabu ekarri zituen, eta konparatzen duzu garai horretan zeuden beste trafikatzaile batzuekin, eta ikusten da ere, bera izan zela garai horretan esklabu gehien ekarri zituen pertsona, eta bueno, bazen bere negozioaren volumen nagusienetako bat, azkenean. Eta Kuba erabate eraldatuko zuen mugimendu migratorio baten arduradun nagusi horietakoa, hori ere bada, ez? Trafikoaren ondorio horietakoa. Egia esan, eguerdiko 12 arte egon gintezke Irati eta Aitorrekin hemen erakusketaren inguruan hizketan, baina dena ere spoileatu ezin ibiliko gara, eta Irati jendeari gonbita luzatu beharko diogu, ja duela egun batzuk martxan jarri zenuten, eta ekainaren 23 bitartean, San Juan gauaren atari horretan, amaituko den azukre beltza erakusketa hau ikusteko. Irati, erakusketara joateko interesa duenak, lehenago webgunea ikusi behar du, ikusi dezake, fresko iritsi behar du, bide guztiek garamatzate Azpeitiara, zein erantzuna? Bueno, bide guztiek eramaten gaituzte Azpeitira eta San Agustin eta Dinamora, segurazki. Eta, bai, bueno, webgunea kuskusiatzea ondo dago, interesa daukan guztiari gonbidatzen diot webgunea kuskusiatzera, datu pila bat daude eta oso interesgarriak, eta gero horrek ere sortzen bali maizu grina zerbait gehiago ikusteko, uste dut erakusketak ere beste modu bateko ikuspegia ere ematen duela, eta gonbidatzen zaituztet ere ikustera. Eta nahi duenak ere, bisita gidatu bat egingo dugu ekainaren 19, eta horrela ere, elkar ezagutzeko, iritziak partekatzeko, eta galdera gehiago egiteko aukera izango dugu nebali moduzue. Eta hori.
Ba, hortxe gonbidapena, Aitor Bengoetxea erakusketa hori gozatu eta menu kultural oso bat osatu nahi duenak, ez dakit, Dinamoaren webgunean sartu behar duen eta egitasmo guztien berri izan, edo zein den biderik onena osatzeko Azpeitiarako plan hau, Iratiren erakusketa ikusi, eta bide batez akaso beste sormen eta beste kultura mugimendu batzuekin gozatzeko. Bai, bueno, esan bezala, 23 arte, labur, 23 arte Iratiren erakusketa, 19 bisita gidatua Irati berarekin, arratzaldeko 6 eta 7, nahi duenak hartu dezake gonbitea doan kulturaz.eus webgunean, eta bestetik, Torre Azpeitira, aurrez nahi baduzu kulturaz.eus edo dinamoa.eus bisitatu, etorri Azpeitira, San Agustin Kulturgunean zerbait hartu, kontzerturen bat ikusi, eta Dinamora ere, oberena bertara etortzea da. Guk gonbidatzen dugu, eta beti ateak zabale ditugu, edo nori ikusteko dagoen mugimendua, eta bizkat bai sormenan eta kultur jardunan murgiltzeko. Beraz, nahi duenan entzako, hor gaude. Aitor Bengoetxea eta Irati Antia biei mila esker, bigarren kafe bat hartuko dugu seguru etorkizunean, jarraitu lan egiten, jarraitu sortzen eta jarraitu sortzaileei leku egiten. Eskerrik asko eta laizzer arte bioi. Mila esker. Mila esker zuei. Agur. Eta eguerdiko 11 eta 3 minutu ditugula, eta atzerapen pixkatekin bagoaz ere. Bagoaz estudio zentraletara, azken ordukoaren bila, Itxaso Leon lankide antxe dugu, eta Itxaso, egunon? Bai, egunon zuei ere, Argentinako senatuak argi berdea eman dio oinarrien legea deritzonari. Erreforma sorta erabakarria da Javier Milei presidentearentzat, terroristatzat jo baititu kaleetan protesta egin duten eta poliziak gogor zapaldu dituen milaka pertsonak. Hainbat aldaketa egin ostean, aldeko 26 botorekin, kontrako 26rekin eta 0 abstentziorekin amaituta bozketa. Ondorioz, Victoria Villarruel senatuko presidente ordea izan da berdinketa haustearen arduraduna. Eta Maria Jesus Montero Espainiako gobernuko lehen presidente eta ogasun ministroak adierazi duenez, epaileek eta fiskalek amnistiaren legea aplikatu behar dute arau hori diputatuen kongresutik atera zen baldintza justuetan. Eta ez du uste du barkatu ez dagoela interpretaziorik egiterik legegilearen borondatea argia delako berretsi duenez. Ekonomian KPI delakoak kontsumoko prezioen indizeak alegia berriz ere egin du gora maiatzean, Hego Euskal Herrian, elektrizitatearen, etxebizitzaren, erregaien eta elikagaien eraginpean. Komunikazioetan bakarrik jaitsi da. Beraz, maiatzeko datuarekin, prezioek 3 hilabeteko igoera izan dute. Trafikoan, adi, N1 nazional bat errepidean autopilaketak sortu baitira, 446 kilometroan, Andoain inguruan, hain zuzen, Irungo noranzkoan. Eta bukatzeko Iker Ibarluzeak eguraldiaren informazioa dakarkigu, entzun dezagun. Ostegun honetan eguraldiak nabarmen hobera egin eta udasasoiko giroa nagusituko zaigu. Goizpartean behe-lainoa agertuko da ohiko bailaretan, bereziki Kantauri Isurialdearen barnealdean, Araba eta Nafarroa erdialdean, hala ere eguzkiak segituan xurgatuko ditu eta lurralde osoan eguraldi eguzkitsu eta ederra izango dugu, naiz eta goi-hodei fin batzuk ikusiko ditugun. Arratsaldeko ordurik gehienetan ere antzeko joerarekin jarraituko dugu, zeruan goi-hodei finak izango dira, geroz eta ugari hauak izango direlarik arratsaldeak aurrera ginala. Azken orduetan erdi mailako hodei batzuk ere agertuko dira, baina ez dute inolako ondoririk ekarriko eta giro lasearekin emango dio amaiera egunari. Haizeak goizean hego-ekialdetik joko du, arratsaldeko lehen orduan kostaldean brisa altxatuko da eta ondoren azken orduetan ipar-mendebaldeko haizea lurralde osora zabalduko zaigu. Temperatura minimoek bera egingo dute eta hotze egingo du, 4 eta 11 gradu bitartean errendituko dira. Maximoetan aldiz gorrakada nabarmena izango da eta eguneko erdiko orduetan bero egingo du, Kantauri Isurialdean 25 eta 28 gradu bitartean errendituko dira, eta Hego Isurian 25 eta 30 gradu bitartean, gaur temperatura freskoenak Bizkaiko kostaldean eta Araba erdialdean neurtuko direlarik, eta altuenak aldiz Erriberan. Besterik ez oraingoz, 12etan itzuliko gara informazio gehiagorekin. Eskerrik asko Itxaso Leon lankideari, gu bagoaz aurren hemen bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
asko eman ditu. Ikari Barruzak esan duen bezala, eguraldi zoragarria dugu gaurkoa. Adibidez, hondartzara joateko, igerilekuan edo putzuetan oinak bustitzeko, bizikletarekin errepideak zeharkatzeko, edo basoan barrena ibiltzeko. Oraindik ere hori posible bada. Basoan barrena ekimena antolatu dute Bizkaian. Bizkaiko lurretan zehar egingo den ibilaldi bat. Emakumeek bi egun egingo dituzte naturan zehar isilik eta astiro pasiatuz, kipitxapa, beharrezko gauzak motxilan eraman da. Antolatzaien hitzetan, erosotasun eremutik irten eta lo egiteko lekua topatu, gauero sua egin eta lurraren baitan itzuliko gara. Honek norbanakoari dakarzkion onura guztiekin. Mozten hasi da eta zurekin amestu du gizona. Meditatu, oinutsik ibili, landareak usaindu, eguzkiaren energia jaso, urbizitan busti, izarren azpian lo egin, hori baino plano berik, bai, badakit zerari zareten pentsatzen, non eman behar dut izena. Baina galdera hori eta beste askoz gehiago egin nahi ditugulako, gurean dugu, Saroa Bikandi erantzuteko prest. Egunon, Saroa? Egunon. Zer moduz? Eguraldi eguzkitsuanekin. Posik, ez da? Desiatzen. Hori, itxasora, basora, edonora joeteko. Itxasora, basora, edonora, baina bereziki basora joango gara gaur, nik aipatu dut, naturan zehar isilik eta astiro pasiatuz, beharrezko gauzak motxilan eman da. Zer dira beharrezko gauza horiek? Alik eta gauza gitzien, ze esan ez da gauza handirik behar, eta gero eta pisu gitxi hau, hobeto ibildiko garelako. Eta, bueno, erropa gitxi, jateko gitxi bebai, esteria, losakua, linterna, eta ura, eta besterik ez? Besterik ez duguiak. Eta gogoa, ez? Naturarekin konektatzeko gogoa. Hori da. Gogoa, bakarrik eta barrureko bidaitxo bat egiteko gogoaz, eta gero taldean bebai talde horretan konpartitzeko gogo hori, ez? Eta hori, gorputza martan ipinteko, ez? Eta gorputzaren bizitasun hori pizteko, hori, gogoa, saber zer ekartzen dauen, ez? Elkarrekin ibilaldi bat egitea, bueno, bidaipolitik da, bai. Bai, ekainaren 21-tik 23 izango da okerez banago, hain justu, bueno, garai bereziak ez, solstizioa, San Juana, udako gau luzena, urteko horrelako kontuak izaten dira, beraz, data, apropos aukeratutakoa da, ala ez? Egia esan ez, eta holan suertau da, osea, ezin hobeto, koinzidu dau. Agenda kontuakin izen zen, eta gainera hori, así que magia alde guztietatik dator, así que horreri ebatu dotzagu fuerte, eta, claro, solstizioa izen da, pues, a ver, es que emakume talde bat, basoan, bueno... Akelarre bat. Bai, bere urtengo dauena, osea, es que, bai, ez dugu gauza handirik egin behar, han egon da, bai, ospatuko dugu, nik uste dut, bai, oparia izen da. Eta nondik sortzen da opari honen beharra? Zergatik naturarekin konektatu mantxo, pausuz, lasai, elkarrekin ibiltzeko beharra uze? Ezin dugu gukatu gizartean beharrau badaukagula, bizi garela beste abiadura mota batean, bizi garela azkar, bizi garela adreio artean, galdu dugula pixka bat konexio hori, baina zehazki, ibilaldi hau egitearen ideia hau nola sortzen da? Bueno, sortzen da nire desio batetik, bueno, bai ni asko ibiltzen nazelako, mendian eta askotan joten nazelako lotara, osea, da berez askotan egiten dut edo erabiltzen duten erraminta badalako, eta bebai sortzen da, bueno, Carmenen gitak badekolako proiektu bat, eta haren arira bebai tiraka, eta bere proiektuaren esperientziatik bebai, bueno, inspirazioa, hartu neban handik,
Eta orduen ustartu ine bazan, hoize, ez? Bueno, nire desioa eta haren bebai proposamena, eta, berez urteten jaten gauza bada, eta orduen hortik urten dago, ez? Gogoa, ez? Konpartitzeko, jente askotan esan ez, jo, zauraro menos mendire lo eiten, ez? Da, azkenean, hori, ez? Carmenen gitarekin egin genduen esperientziatik bebai ikasi nuena izen zan oso ederra, ez? Izilik ibiltzea mendian ze gauza zoragarria dan. Ze askotan gu mendira joaten garenean, edo kirola egitera, edo ez dakizen gailurra egitera, edo lagunekin hitz egitera, eta ez dakizen kontu kontatzera, ez? Da orduen, honek bada proposatzen dauen beste egoteko era bat, ez? Eta, neukan hori konpartitzeko desioa handia, osea, bai. Eta zer espero duzu? Nola bueltatuko zarala etxera? Ai, ez dakit, baina, badakite... Claro, ze talde bat gidatzea, badeko bere estrespuntua, ardura, zelan egongo diran, edo... Baina berez, badakit, ni horra igoten azenean, ze ondo egiten dozten, zelan aldatzen dozten aldartea, nire biologiarekin zelan konektatzen azen, nire gorputzaren movimentuek zelako plaserra moten dozten, eta badakit bi egun telefono barik, erloju barik egotea, zein ondo egiten dozten, ez? Hortozik ibiltzea, naturan egotie tranquil, ez? Denbora eskaintzea bebai, ez? Naturak zer dekon emateko, entzuteko, por lo menos, proposamen horretan egotea, ez? Denbora eskaintzea entzumen horreri, ez? Zer gertatzen da. Zer dakan natura guri emoteko. Bai, gero sorpresa pilo bat ekingo dugu, baina, klaro, sorpresa ezin diren ez esan. Sorpresak sekretupean mantenduko ditugu, baina, ez dakit hau spoiler baten ala ez, baina nik galdetu nahi nizun, ea Saroak motxila horretan ipuinen bat eramango duen. Bai! Zeran dakizu, bai. Eta gainera eske prestatzen nabil, bai. Zelan dakidan, ez nekien, baino zu ezagututa izan zinen hemen bigarren kafean eta orduan hitz egin genuenean aipatzen zenigun irakurtzaletasunaren garrantzia, aurrei irakurtzaren garrantzia zaritu ginen, ipuinen garrantziaz, eta kontatu zenigun oso kontzeptu politia esan zenigun, azala dela aurren komunikazio bide nagusia, beraz nik banekien proiektu honetan ere egongo zela ipuinen bat hemen hueltaka, zuk zuren nortasunean daramazulako. Zederra, bai. De hecho, Basoan barrena tituloa aur liburu batetik dator, Antoni Braunen liburu bateri ekinua egin nahi nion, eta badago bebai ibilaldi honetan, ibilaldi literario txikitxo bat. Eta basan olako sorpresa bat, baina badago, ez? Eta badago lako bebai Basoan sartze horretan, badago, simbolikoki badeko esan naia, ez? Bidai iniziatiko bat izaten da, ez? Holan kontatzen da literaturan, eta hor Baso horretan geratzen, iluntasun horretan gertatzen diren norberan autoirudia eta norberan psike horretan sakontzeko, ez? Badago simbologia hori, ez? Aur literaturan, eta horrerik ino bat egingo dutago, eta joango gara kontuen eta historioetatik eskutik ebatuta. Ez du aipatu, baino ez dakit taldea itxita dagoen, izen emateko aukera dagoen, beste talde bat sortuko den, hori entzulek ere hori jakin nahiko dute eta galdetu behar genizan. Bueno, taldea bost bagaude, orduan aurrera goaz, eta baina irekita dago, 8-10 bat arte, así que jentzia animatuta badago, perfecto. Eta ondo urteten badau, irailean igual beste gonbite bat botako dugu, ze jente asko geratu da, agendak, hainbeste gauza daude egiteko. Orduen, baina edo telefonora, edo saroa@egoak.eusera idatzi, edo Instagrametik azalerako ipuinak, hor, prest, lekua dago. Aipatu duzu gauza asko, hainbeste gauza daudela egiteko ez, egutegian ere
txokoak eta tarteak eta uneak bilatu behar, eta egoak ere aipatu nahi nuen, ze, bueno, irakurle taldeak direla, tailerrak direla, emanaldiak direla, bueno, horretan ere aritzen zara, eta jakin nahiko nuke, ea, zer moduzkoa datorren udara edo udazkena ikasturte berriari begira, ea ze proiektu dituzun eskuartean? Bueno, ja udan baretu egiten da dana, ze ume guztizek oporretan eta besteak eiz esan ez dugu asko programatzen, baina datorren ikasturtera begire, bueno, hori jarraituko dugu azalerako ipuinekin atope gau nau, oso harrera ona dukiten dau, eta hori, liburutegiretara eta joateko prest, eta, bueno, Poltsikorako poemak bai proiektua egin duena Amaia Gidazurekin hor gaude, poesia kontaketak eta egiten, ume txikientzako, eta, bueno, ondo aurre ikusten da irailetik aurrera Galtzagorriekin ere formakuntzak egiten, zike polito, polito. Zorterik onena opa izu hemendik aurrerako tailer eta irakurketa klub eta emanaldi guzti horietarako. Guk hemen jarraitu behar dugu mikrofonoen aurrean kaskoekin eta gure laborategian sartuta, baino amestu egingo dugu izarren azpian gaudela ibilaldi eder horretan, Saroa. Zoragarri, mil esker benetan, bihotzez, elkarri. Saroaren background edo wild track horretan txoriak entzuteak ere, eman digu pixka bat ola hemendik ateratzeko gaitasuna. Zure mikrofonotik txoriak entzuten dira. Eta, bueno, horrek eman dio. Bai. Eskerrik asko, Saroa, zaindu asko. Bezarka da bana, zeuek bai. Agur. Beste bat. Beste bat. Erantzunei eskinegi gutxi besoetan. Garbi geratu zaigu ibilbedi zalea dela Saroa Bikandi, eta hortxe utziko dugu huts gozatzen entzuleekin batera. Itzaski saietxeta, itzaski saietxeta, itzaski saietxeta. Urrian olsit joan da azaroa, azalean kristal zatia, bermerik ez dut baina. Luzatu nahiko nuke denbora, gezurrik ez esan, itz gutxi besoetan, itz gutxi zimurretan, itz gutxi begipean, itz aski saietxetan, itz aski saietxetan, itz aski saietxetan, itz aski saietxetan. Artea eta ekologiaren arteko besarkada. Zuekin guztiekin, sinbiosia. Gaurko saioan, Lucia Esker zinemagilea eta Julio Villanueva azibilatzailea izango ditugu gure artean. Laburmetraiaren izenburua Uxina da, Eustarrotzen eta Ezkarrotzen, eta bertan esaten zaio Uxina, elur hautsak mugitzen duen haize hori, dentiska dena gazteleraz. Ainarak bezala ailegatu zaizkin niri emakume hauek, baina gero ikerketa prozesua hasterakoan berehala ikusi nuen gerora jarri izan zaien izen bat dela, udazkenean abiatzen ziren Maulera, Zaraitz Erronkaritaragoiko emakume hauek, eta udaberrian itzultzen ziren. Baina berez, garaian hain pobreak eta hain lanerako bidai bat izan da, eta izen arruntena zen Inurria deitzea, eta asko despektiboagoak ere.
Julio Villanueva, ekintzailea, hasi bilatzailea da ere. Guri batzutan eskatzen digute hegoaldean, espeziak herriberan edo erdialdean edo, beste batzutan eskatzen digute Pirenaikoak edo eskatzen digute Atlantiar aldekoak. Bistan da, kapitalismo globalak ere konturatu dela, hori ez, hortik ere etekina badula. Hau paripe hutsa da, greenwashing da, azkenean pensatzen dutelako segitzen aldutela ekoizpen eta konsumo modelo berberarekin, baina erabiliz greenwashing hau egiteko, adibidez, zuhaitza jartzea. Gaur egun edozein enpresak badu bere basotxoa eta ordun karbono bonoak hor daude tartean eta bar. Ordun gaur egun Europan bada proiektu bat 1.000 milioi zugaitz landatu behar dituztela datozen urteotan, eta orduan, gerota lan handiago dugu, baina, hori ere salatu behar da, pixko greenwashing dela. Entzun gai duzue Sinbiosia podcastaren kapitulu berriko webgunean eta podcast plataformetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goizeko 11:23 minutu, eta gu hemen bigarren kafean zuekin aurrera egiteko. Jartzaitezte, tente, eta adi. Mila 1981 zen. Iruñako mutil gazte bat soldaduska amaitzen ari zen. 21 urte zituen eta faltan somatzen zuen 18 urterekin ikasten hasitako baxua. Musikarekiko zaletasun berezi bat zuela argi zegoen. Soldaduskan zegoen bai. Baina mutiko hori, Enrique Villarreal Armendari zen. Edo ezagutzen dugun bezala, El Drogas. Soldaduska amaitu eta berehala, aurreko zaletasun hori berreskuratoz, Radio Paraíso irratian sartu zen Marino Goñiren, hau da, soinua zigiloaren sortzailearen, Más o menos rock saioan. Iruñeko tokiko rock taldeen joera berriei buruz hitz egiteko. Baina gabonak iritsi ziren eta tuberkulosiak jota, bideko Ama Virginaren ospitalera eraman zuten Enrique. Han pasako ditu egun luzeak, aspertuta. Ospitaleetan hainbat egun pasa dituzuenok jakingo duzuen bezala. Eta beraz, amesten hasiko da. Pixkanaka, rock talde serio bat sortzeko ideia ontzen ari da Enrique. Izena aukeratzea? Hori errezena, barrikada. Izan ere, bere auzoan, Iruñeko txantrean, greba egun gatazkatxuenetan, poliziak etzin zuen auzora sartu, garai haietako tentsio sozialak gora egin ahala barrikadak asfaltoan azten zirelako. Eguberri hartan bertan, behin ospitaletik aterata, El Drogas paseatzen ari zen txantreako rastroan, eta Nemesis izenpean aritzen zen banda bat topatu zuen. Emanaldia berez, etzen taldekideek espero zuten bezalakoa izan. Soinu arazoak izan zituzten, bateriaren platerak erori eta eszenatokitik ibili ziren bueltaka, eta abeslariari ez zitzaion bat ere entzuten. Baina El Drogas oso txondituta geratu zen haien estiloarekin, eta gitarristetako baten nortasunarekin. Une horretatik aurrera, eta ezertaz ezagutzen ez zuen arren, Enrique argi zuen, tipo horrek barrikadaren parte izan behar zuen.
Horrela, 1982 iritsi zen. Urteko lehen egun haietan, txandrean jo eta egun batzuetara Nemesis taldea desegin egin zen. Eta kasualitatez, edo patuak hala erabakita, nortasun handiko gitarrista hark eta Eldrogasek topo egingo dute Bilabesako autobus batean. Eldrogasek birritan pentsatu gabe, zu altzara lenguan rastroan jotzen aritu zena, esango dio. Eta hizketan hasiko dira. Motorhead taldeari buruzko aipamenen artean, proiektu berrian parte hartzea eskaintzen dio. Mutikoak, 4 urte gazteagoa denak, Francisco Javier Hernández izena du. Edo guk ezagutuko genuen bezala, Boni. Después, saber llegar a casa antes de que el sol me diga que ese día. Tengo tiempo para crecer, la ciudad parece distinta. Durante horas puedo ser capaz de emocionarme en estas calles de andar inmortal. Boni eta Enrique elkarrekin hasi ziren Jokin Idoate eskoletan lanean, eta ordu asko sartuta, artean bateriarik ere gabe, barrikadaren lehen kantuak sortzen joan ziren. Apirila gerturatzen ari zela, dei bat jaso zuten. Kaifas taldeari teloneatzeko, txantrean bertan. Bateria bila hasi ziren, baino ez zuten inor topatzen. Eta denbora galtze bat zela ikusita, Kafarnaun taldeko Jose Landa bateria jotzaiaren behin-behineko laguntzara jo zuten. Barrikadaren lehen 6 abestiei forma emateko behintzat. Behin-behinekoa diot noski, Landa ere soldaduzka egitera joateko azelako. Ai, ene, hau komeriak. Azkenean, esperotako eguna iritsi zen. 1982ko apirilaren 18. Barrikadaren historian urrezko letrekin grabatuta dagoen data. Arrakastatxoa izan zen oso. Eta emanaldia amaitzean, Jose Landak berak aurkezten die Drogasi eta Boniri taldeko bateria berria izango dena. Mikel Astrain, etorkizuna taldeko bateria hoia. Es un baile salvaje, combate a mala cara. Veo todo en blanco y negro, Hirukote berriak profesionalizatu egin nahi du taldea. Mikelek ez zuen lanik ez, baina Eldrogasek eta Bonik soldatzaile eta garbitzaile lanak uztea erabaki behar dute, musikan bete-betean zentratzeko. Entxeatzeko lokal baten bila hasi ziren bai eta azkenik, Mikelen aitaren oniritziarekin, Uharten, oiategia topatu zuten, lanabesak uzteko txoko bat. Bertan hasten dira jotzen eta ondorioz, taldearen jarraitzaien lehen taldetxoa, zale taldea edo fanklaba, Uharteko gazteak dira, Mikelen kuadrilla. Han jaio ziren, En la silla elektrika edo Alambre de Espino bezalako abestiak. Mikelen lehen kontzertua eta barrikadaren bigarrena Motxuelon izan zen, gaur egungo Iruñeko Milagrosa auzoan, Tubos de Plata bandarekin batera. Lehen aldiz, han bertan Drogasek zuzenean joko du En la silla elektrika eta bertan sartuko du abestiko Barre gaiztoura. Baina abestia ezin izango dute amaitu, udaltzaingoak argia mozten dielako. Es el juego del gato y el ratón. Pixkanaka, hirukotea geroz eta gustorago dago, eta horrek musikalki gorputza hartu behar dutela ikustarazten die. Beste gitarra bat, irmoago geratuko zela eta Kafarnaun taldeko gitarra jotzaile hoi Sergio Oses behartzutela. Ordurako Kafarnaun deseginda zegoelako noski. Eldrogasi eta Boniri ez bezala Sergiori kantatzea gustatzen bazaio. Horregatik jartzen dira hotxa lehen diskoko 8 kantuetatik 5. Taldea osatuta dagoia da. Eta urteko gainerako egunetan Iruñeko txoko guztietan joko dute. Beraien estiloa moldatuz eta Catch txanterako komite antinuklearra taldearekin proiektuan parte hartuz. Sergio Osesekin batera gitarran egindako aurkezpenak soinu trinkoagoa,
indar musikal handiagoa izango du eta beraz, 1982 urteko talde nagusi bilakatuko zen Barrikada. Handik aurrera gertatutakoa denok ezagutzen dugu. Baina zergatik ekarri nahi izan dugu historia hau gurera, bada 2017an gaurko egunez, 2017ko ekainaren 13an, Barrikada musika taldeak 1 milioi bat kopia saldu zituztela ziurtatzen duen diamantezko diskoa jaso zutelako. Infantil sueño de loco. No hay respuesta demencial. Este juego ha terminado mucho antes de empezar. Anónimo, luchador. Nunca tendrán las armas, la razón. Pero cuando se aprende a llorar por algo, también se aprende a defenderlo. Estás asustado, tu vida va en ello, pero alguien debe tirar del gatillo. Estás asustado, tu vida va en ello, pero alguien debe tirar del gatillo. Estás asustado, tu vida va en ello, pero alguien debe tirar del gatillo. Pero alguien debe tirar del gatillo. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. But don't be unkind. It don't mean I'm blind. Perhaps there's a thing or two I think of lying in bed. Gramofonoa. Estitzu Pinatxorekin. But there it is. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1954ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan eta Emerson Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egintzun debuta The Nice taldearekin eta 70an Emerson Lake and Palmer super taldea sortuzun. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78an banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 88an berriro ere desegiteko. Mino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzizun. Tragikoki, bere eskuineko eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, bibeatz ezin mugitzea eragintziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egintzun 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan.
Goiuri, Bai, esan. gogoan duzu duela aste bete nire urte betetza izan zela. Bai, uste dut baietz. Gogoan duzu ez didazula oparirik egin. Hori ez da egia? Ez da egia. Ez? Ara, seguro. Nire presentzia da oparirik onena. Kontua da, a ber, inoiz aitortu dut hemen, nire aurtzaro, bueno, nera beha zaroko, nera beha aurre garaiko liburu kutxuna zeintzen. Bai. Gogoan duzu zintzen? Bai, badakit zeintzen. Ba, aizu, aukera paregabea duzu, oraindik nire urte betizako oparia egiteko. Bueno, baina zure nerabe zaro aurreko liburu kutxunena balin bada, kopia bat izango duzu, galeren bat izango duzu. Bai, baina Bernardo Atxagaren behi euskaldun baten memoriak oinarri hartuta, Juan Suarezek eta Pello Barelak Pamielak ekoitzitako edota editatutako novela grafiko ondu dute, eta hortxe dator nere xaxatzea. Bale, orain ulertzen dut. Bai, behi euskaldun baten memoriak ja baduzula, zarkituta egongo da, ez? Zure gaztarokoa balin bada, urte asko pasa dira, noski, eta zer zarkituta egongo da liburu hori. Liburuak kategorian da, liburuak ez dira zahartzen ala nola, baina, edo nola, baina. Bai, guai nahi duzula eleberri grafikoa. Aha. Hori azaldu nahi nizun, eta hori azaldu nahi nien entzulei. 1981 argitaratu zen jatorrizkoa, behi euskaldun baten memoriak liburua. Eta arrezkero, milaka eta milaka irakurle izan ditu, hainbat hizkuntzetara itzulita gainera. Baina orain, irudiz landutako bertsioa dator. Eta gara eta naizekin gainera lehentasunez erosial izango da, datorren ekainaren 16 bitarte luzatu dugun kanpaina. Gara izan abil orduan. Hori ba. Moren bizitza jasotzen duen lan honek esan da bezala milaka irakurle izan ditu, euskaraz hainbat eta hainbat hizkuntzetan Bernardo Atxagaren lan honek, euskal literaturaren klasiko garaikide bat ere bada, ezpairik gabe, eta mok ez du behi makal bat izan nahi, ulertu egin nahi du bere mundua. Balantzategi baserria etaren inguruan gertatzen ari dena. Zergatik dago basoa begiz beteta? Nor da karral? 36ko gerra ezaltzen bada amaitu? Eleberri grafikoa Juan Suarez kolombiarrak eta Pello Barela Gasteiztarrak osatutako lana da, eta guk telefonoaren bestaldean dugu Pello Barela bera. Pello, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon guztioi eta oso polita prologoa, Polita eta egiazkoa den esan behar badugu, Pello, zeintzulek badakite, pare bat aliz behintzat urteotan hitz egin dudala, behi euskaldun baten memoriak lanaz. Bai, liburuaren mundu egunean beti ekartzen duzu, ni nago ez ote den irakurri duzun liburu bakarra, Ez, baina egia da, garai hartan markatu ninduela, behi euskaldun baten memoriak ematen dio, ez? Nerabe irakurle bati nolabait historiako liburuetan kontatu digutena beste modu batera ikusi eta ulertzeko aukera, eta akaso gurasoenera joan eta ulertzen saiatzeko, ez? Zertziren Gerra Zibil eta Gerra Zibil osteko hainbat eta hainbat kontzeptu. Aizu, Pello, ondu duzue, esan da bezala, lan hau, baina nondik nora, zergatik, nola gotu zitzaizuen liburu hori heltzea novela grafiko osatzeko? Ni zuei gertatu zitzaidan, zitazuen bezala, niri gertatu zitzaidan, irakurri nuenean liburu hori barnera sartu zitzaidan, eta ezin izan nuen burutik kendu historioa, ez? Orduan, hain maitagarria, hain interesgarria liburu kriston benetan ikerai polita, ez? Eta ni beti bilin naiz irudietara pasatzeko ideia horrekin, ez? Ni beti buruan dabilzkit ideia hori irudietara pasatzeko. Garai hartan nik zineman zartutan nintzen, eta, karo, film labur bat egiteko duzegi zen, eta luzimetraia bat egitekotan, izango litzateke, ez dakit, animaziozko pelikula batean, edo. Eta garaiatan ezen, marrazki bizidunak ez ziren, hain garatuak, ez? Pelikula gutxi ikusten ziren, bersategi kasu eta bat, Eta gero, badakizu historio hauek geratzen dira hor buruan, txoko batean sartuta, ez?
atera ezin, eta, bueno, pues, ariketa aukera hartu arte, ez? Eta, bueno, aukera hori etorri zen Kolombian egon nintzen bizitan, ezautu nuen Juan berez, Bogotakoa dela, eta berretan, eta, bueno, bera komik munduan zegoen ezartuta, ni izugarri gustatzen komikak eta hori, baina nik sekula zantzen duen espero egilea izango nintzenik, ez? Eta, bueno, berarekin berbetan, zerbeza pare bat, eta bueno, hor gorpuztu ari zen komiko historia hori iruditara pasatzeko ideia, ez, aukera. Eta, bueno, berarekin historia noski atxagari baimena eskatu nion, nola ezet, baiet, venga, aurrera, eta hori, eta bero ja, Juan pasan nion jagidoia, eta beraz izen lanean, eta bio batera, pues, prestatzen biñetak, storyboard, eta barez. Hala ere, ni ez da atxagaren mundura lehen aldiz iristen naizen momento historia, edo nik gogoratzen naiz duela urte asko, ni berez Gasteiztarra naiz, baino bizi naiz Araian. Araia da Arabako herri bat. Bai. Eta Asier Baldorderekin montatu denuen ikusentzunezko tailer bat. Eta, bueno, tailer hori batez ere Gasteiz zuzenduta zegoen, ez? Eta, bueno, lokala, materiala eukita, eta hori, eta haiek nahi zuten film laburra bat egin, ez? Eta, bueno, pues, egin dezazue gidoi bat, gidoi txiki bat, eta jengo du film laburra. Eta haiek aukeratu zuten, bueno, denok artean aukeratu genuen, garaiatan irakurritan nuen zubia txoriari begiratzen dionean. Claro, eske atxagaren mundu magiko hori, mundu berezi hori, pues, ez da bakarrik obabakoan agertzen, ez? Badauka liburu batzuk nun agertzen dien bere imaginario hori, ez? Eta hasi ginen horrekin, eta ipuintxo horrekin egin genuen film laburra. Grabatu genuen Itxuri Beltaz, gero artestu genuen Lekeition, eta hori sari bat jaso zuen, eta hori, eta bueno, oso kontent, ez? Atxagaberak ere bai, ikusi zuen pelikula, primeran, eta garaiatan zegoen egiteke Armendarik bere pelikula obabakoak, ez? Obaba. Eta, bueno, pues ja nik ja neukan historia euskaldu baten memoriak neukan buruan, ja, bueno, pues hasi ginen lan egiten, binetetan, eta hori, eta, bueno, pues, badakizu beti bezala, zu azten zarenean, pues, bere zure lehenengo lana baldin bada, pues, lehen biziz egin behar duzu, pues, argitaletxe batera jo, historia pena merezi, nahi duten argitaratu eta hori, ez? Eta, bueno, joan ginen La Kupulara, Barcelonako argitaletxe batera, hori bai, komik espezialitatuta dagoela, eta gero euskaraz, nahi beti argi eta garbi neukan, historia hori euskaraz argitatu behar zela, eta itxin genuen Peio Elzabururekin, Pamelakoa, eta baiet, liburu hori oso importantea izan dela haientzat, salduena, eta bueno, pues, bata erderaz, beste euskeraz, eta hola hasi ginen, eta 3 urte terdi gutxi gora bera, pues, liburu denetan dago. Aizu, Peio, aipatu duzu Obaba pelikula eta Montxo Armendariz gogoan dut pelikula honen estreinuan eta hortetxo batzu pasa dira, baina nolabait Bernardo Atxagak uko egiten ziola kritikak edo Obabari ezarri dion realismo magikoaren abizene horri, pixkat korronte latinoamerikarrago horri, baina ara berean nolabait onartzen zuen, badagoela ez, zuk aipatu duzun, hizkuntza propio bat, mundu ikuskera edo imaginario propio bat, nolabait pixkat fantasiatutakoa eta iragan horretara eramaten gintuena. Guztionekin esan nahi dut badagoela ez, Bernardo Atxagaren literaturan
zerbait oso bisuala egiten zaiguna, eta norberari oso bere egiten zaiona, eta horrek alako erronka ere suposatzen du, ez? Kasu honetan, ilustrazioaren ikuspegitik, nobela hau grafiko bihurtzerakoan, ez? Claro, eske batez ere, nik gertatu zaidan memoriekin, behi euskaldun baten memoriekin, gertatu zaidan gauza harrigarri bat, nik uste nuen, hori zu esan duzuna, ez? Oso grafikoa, baina, claro, oso historia komplexua da, eta, claro, zu pensa memorietan gabiltzala, memoria zeitzegitan egaela, eta horrez esan nahi du, zu ja bidai bat egin behar duzula. Bai, bidai bat, denboran bidai bat, ez? Orain zaude, orainean, eta gero iraganea, gero agian etorkizunean, orduan, bidai horiek, gero jartzeko gidoi batean, hombre, zuduzu, aukera, flashback egiteko, baina, claro, eske flashback egiterakoan, pues kontua hartu behar duzula, adia ezin duzula galdu. Claro, porque bade pelikula asko, flashback bitartez montatzen dituztela, baino, gero, asko, flashback asko daudela, edo gutxi, edo geratzen dira, ondo ulertu gabe, eta hori, orduan, alde hortatik, bai oso konpeltsua izan zen. Badaude denbora asko, osea, estenatoki asko, ez? Badago, balanzategi, gero beste bat konbentuan, gero beste bat pasuan, eta bueno, ni alde hortatik egin nuen hori, ez? Flashback bitartez montatu, trama, eta gero, pues, bueno, pitin bat aldatu, batez ere, trama ondo funtzionatzeko. Nik 3 ataletan banandu nuen, historioa, bueno, pues, atal klasikoak, ez? Exposizion nude eta desenlace, eta, bueno, ondo funtzionatzen du, nik uste, claro, gero, kontuan ez behar dela, ni gidoia, hasieran egin nuen, idatzi nuen, pelikula baterako, eta azkenean zen komik bat, eleberri grafikoa. Ordan, claro, beti gidoi hori hasi nintzen eraldatzen, egokitzeko binetei egokitzeko, ez? San daiteke liburuak berak exigitzen duela, bueno, Pello, bai, osatzea, ez, kontakizuna, uste eta txagakin esan duela, ez, bueno, exigitzen diola alako lan bat irakurleari, liburuaren soiltasun horretan, behi baten testigantza hori edo narrazio hori osatzea. Novela grafikoak mantentzen du, bueno, irakurleak osatu behar hori, akaso bidearen zati bat egin ematen zaio eta beste bide bat egiteke uzten zaio edo nolakoa izan da emaitza? Nik uste guztientzat izango dela, liburuaren espiritua, liburuaren mamila eta zena eta hori hor dago, eleberri grafikoan, hori bai. Zer galdu den, nik atxagarekin komentatu nuen, bueno, pues, galdu dela pitimat poesia, hori bai. Nik, karo, ez da, modu batean alabestean, nire interesa, nire lana izan zen, batez ere trama funtzionatzeko. Trama oso importantea zen niretzat. Batez ere irakurlea ez galtzeko beste asuntetan, ez? Eta libura adibidez oso poetikoa da. Eta, bueno, badago, pues, adibidez, bigantzaren, moaren burutazioak, aurrenazketak, eta hori. Eta, bueno, nik batzuk mantendu ditut, eta beste batzuk ez. Gero, dago personai bat oso berezia da zetatxua. Zetatxu da moaren, ez da nola esan, Pepito Grillo bere kontzientzia, ez? Eta protagonistari ematen dio, ez dakit, volumen bat, ez? Ematen dio personalidad, ez dakit, osotasun bat ezela, bai. Bai, hori da. Nek ez ulertzen dut personai hori, osea, zetatxu gabe.
Eta gainera, konbeluento gisa funtzionatzen du, ez? Claro, haien arteko harremanak oso bereziak dira, elkarrizketak, batxutan aserreak, sortzen dira, beste batxutan farregarria egiteko hitz batzuk, edo burtazu batzuk, edo, bueno, personai oso importantea da liburu osoan, ez? Eta, claro, batxutan trama eteten denean, normala, utxune horiek betetzen dituzu eta bere zetatxuarekin, bere mintxoa, azken finean da, barruko mintxoa, betetzen dituzu utxune horiek, ez? Tira, esango dugu, lan hau eskuratu nahi duten gara eta nahi zen arpidedunen artean, oraindik ekainaren 16ra bitarte, asteburu hontara bitarte aukera dutela, primizian eta eskaintza berezian lortzeko, 21,80 eurotan, bidalketa gastuak barne, eta eskaerak egiteko, arpidedunek mezu elektronikoa jaso dute eta erantzun diezaiokete, entzuleok bestela, nahi zen dendan, denda.naiz.eusen ere, lor dezakezue liburua bera, novela grafikoa, oraintxe Peio Eltzaburu gidoilariarekin, nolabait azaltzen ari garen lan hau, edo lanaren berrikuspen edo birsortze hau, izango duzuelako eskuragarri. Peio, ez dakit entzuleari beste klaberik eman beharote diogun, liburua edo novela grafikoa eskuartean izango duenari edo baduenari, beste klaberik, beste ez dakit azalpenik eman beharote diogun. Bai, batez ere, marrazkiak. Marrazkiak oso bereziak dira, ondo bat egiten dute historiarekin, eta ez dakit nola esan, baina oso gogorra dira. Trazoak eta hori oso bereziak dira. Eta batzutan batez, ez dut zen momentotan, baina batzutan oso poetikoak, oso grafikoak, oso indartsuak dira marrazkiak, oso indartsuak. Eta hori, batzutan, badakizu ez, klimaz batez ere, badago momentu bat eleberri grafikoan, justo koinziditzen du klimazekin, nago bi horri alde, ez, irekitzen da, bi horri alde osoa, hor dago bataila bat, eta irudi hori oso ikergai polita da, oso adesgarria, eta oso ondo, oso indartsua, ni marrazkia gustatzen zaizkit historia ebai, noske, libura ebai, baina nik uste dut lan oso ez dakit biribila egin dugula. Zeona, zorionak dagokizuenagatik entzulei gonbita egingo diegu eskura dezaten Juan Suarezek eta Peio Varelak ondo duten novela grafiko hau Pamielaren argitalpenarekin eta tira, Peio Varela mila esker gaur gurean izateagatik, lanak izan dezala bide luze eta emankorra, baina batez ere goza dezazuela zuek ere erditu osteko prozesu honekin. Mil esker zuei. Zaindu asko. Bueno, agur. Rapunzel bizi den dorretxoan, beti egiten du hotza. Ederra da askotan historien atzean dagoen historioa Goiuri, Bernardo Atxagak inoiz kontatu du, enkargua egin ziotela, behi batzuk zaintzeko, egunero inbartzituen goizean larrera atera eta gauean ikuyura bueltatu. Baina bera, asteasuko izan da ere, eta nahiko kalekumea zela, eta, behiek beldur pixkat ematen ziotela. Baina ibili zen, gaztetxo zela, eiaete hartan, eta basoan zebilela, ikusi omen zituen gerra hegazkin baten arrastoren batzuk, edo metal puxkaren batzuk, eta horrek nolabait piztu zion, konexio guztia, eta iaia behiak zaintzen igaru zuen denboran, 28 egunetan, eskuizkribua osatua zuen, goiti bera, eta behi euskaldun baten memoriak jaio zen. Hau da, atzo ipatzen genuen tximeleta efektua ez, nola zerbait hain txikia dirudienak alda dezaken historia.
Atzo aipatu genuen, atzoko egunez Anne Frank gaztetxoari bere eguneroko aparitu zioten, eta gaur egun Anne Franken egunerokoa edo el diario de Ana Frank oso ezaguna da. Ba, antzeko zerbait, ez? Nork esango luke gaur egun, ez? Euskal literaturako mugarri den lan bat, ba, horrela jaio zela, ez? Egun batean zaude, behiekin, hegazkin baten arrastoak ikusten dituzu, eta zuetzara jakitun, baina euskal literatura aldatzera zoaz. Bai. Aztu zaitor osagai bat, Amaia Areñagaren artikuluan ari nintzen hemen gure lankideren artikuluan errepasatzen, metal pieza horiek, Goroldioz estalitako hegazkin edo aeroplano erori batekin lotu zituen metal pieza horiekin batera, justu ondoren erritu berri zen behi baten karena ikusi zuen. Eta horrek egin zuen klika, eta horrek karena ark sortu zuen egiazkoa eta literaturaren historian guretzat geratu dena. Ertitzeak. Eta horrela bazan edo ez bazan, sardadilak alabazan eta agerdadila zuen herrietako plazan. Sardadilak alabazan beiraren kantuenekin agurtuko dugu gaurkoa, Goiure Zeizarandia bihar arte. Eta zuei entzule bihar goizeko 10:05 plazar baduzue, hementxe izango gara. Bigarren kafean zuekin kafe hartzeko prest. Zaindu asko, agur! Ispilutxo, ispilutxo, talabazan edo ez bazan, sardadilla kalabazan, talabazan edo ez bazan, sardadilla kalabazan, talabazan edo ez bazan, sardadilla kalabazan, talabazan edo ez bazan, sardadilla kalabazan. Keep calm and bigarren kafea.